Kaixo guztioi, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak direla eta Gipuzkoako euskarazko tokiko telebistak egiten ari garen elkarrizketa sorta honetan, PSeren txanda dugu gaurko honetan eta gertu dugu gure galderei erantzuteko Alderdi Sozialistaren Gipuzkoako zerrendaburua Denis Itxaso 1975ean jaiotako donostiarrak zientzia politikoak ikasi zituen eta bere ibilbide politikoan zehar hainbat kargu izan ditu azkena Espainiako gobernuaren ordezkari izatea Euskal Autonomia Erkidegoan. Denis Itxaso, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, mil esker gonbidapenarengatik. Denis, guazen hasiera baten behintzat momentuko egoeraz hitz egitera edo PSeren egoeraz hitz egitera izan ere, Pedro Sánchez, Espainiako presidente izendatu eta gero erkidego batean egingo diren bigarren hauteskundeak dira, Euskal Autonomia Erkidegokoak, Galizian izan ziren aurretik, eta hor Alderdi Sozialistak emaitza kaskarrak lortu zituen inkesten arabera baina, Euskal Autonomia Erkidegoan ez dirudi antzerakorik gertatuko denik. Zergatik uste duzu? Egia da inkesta guztiek iragartzen dutela printzipioz behintzak Euskadiko Alderdi Sozialistak goruntz egingo duela, baina ikusiko dugu, guk respetuz irakurtzen ditugu beti inkesta guztiak, inkestak besterik ez direlako, eta gainera batzutan inkestak egiten direlako iritziak baldintzatzeko, ez? Eta ikusten ari gera gainera azken bolada honetan nola Bildu eta PNVren arteko lehia hori nola bultzatzen den inkestan bitartez, eta gero agerian gelditzen dena da behin eta berriro, hauteskunde guztiak deitzen diren bakoitzean, agerian gelditzen dena da, herri hau anitza dela eta tradizio ideologiko, famili politiko guztiek daukagula kabida eta politika egiteko aukera, ez? Nik uste dut, azkeneko legealdi honetan koaliziozko gobernu bat izan dugula Eusko Jaurlaritzan eta nahiko argi ikusi dela alderdi jeltzalearen eta alderdi sozialistaren artean egon leiken kudeaketa modu bat baita ere, ez? Legealdia oso berezia izan da, pandemia bat jasan izan dugu eta zerbitzu publiko guztiek sufritu dute, pairatu dute estres moduko efektu hori, ez? Batipat osasun sistema, osakidetza bera, ez? Baina era berean, nik uste dut, inkesta horiek goruntzukoa zela esaten baldin badute, neurri batean ere badala, garraiobideen politika publikoetan, Iñaki Arriolak, sailburu sozialistak burutu duen kudeaketa horretan ikusi izan dela, besteak beste, horre deskontuak, azpiegiturak eta bultzatu izan direnean, inoiz baino erabiltzaile gehiago izan dituela Euskadi osoan garraiobide publikoek, ez? Baina baita turismoaren inguruan egindako kudeaketak ere, edo Idoia Mendia lehendakariordeak egindako lana eta ekarpena Euskadin inun baino langabezi tasa txikiagoa eduki dezagun, ez? Egia da horrelako lorpenak ez direla bakarrik pertsona batek lortutako lanari esker gertatzen, hori horrela da, eta faktore asko daude, baina nik uste dut orokorrean Alderdi Sozialistak erakutsi duela, baduela seriotasun bat, baduela kudeatzeko gaitasun bat, baduela estabilidadea egonkortasuna emateko gaitasun hori, eta bere neurriaren, bere indarraren neurrian, beti bultzatzen dituela politika publikoak ezkerreruntz. Hori da gure nortasuna, gure eginkizuna, gure papera beti izaten da egonkortasuna eskaintzea, gobernuek izan dezaten gehiengo nahikoa, legeak eta aurrekontuak aprobatu dezaten, baina baita ere ezkerreko politikak egiteko. Izan lan eremuan, izan garraiobidetan, izan etxebizitza politiketan, izan turismoan, hainbat eta hainbat esparrutan, hori da gure betebeharra eta gure eginkizuna. Erabakia zurea da, horixe da, Alderdi Sozialistaren kanpainako leloa, aurre kanpaina baina, beste bat izan da erabili duzuena, aldatu bidea. Eta neurri baten zuzeuk esan duzu, azkenengo bi agintaldietan Alderdi Sozialistarekin osatuta egon dela Eusko Jaurlaritza. Ez dakit bide horretan ze aldaketa planteatzen diren, edo zergatik ez aldaketa hau? Zuek ere horregon zaretela ikusita. Guk horregon gera, eta guk asumitzen dugu egindako kudeaketa guztiaren ardura. Hori argi dago, guk badakigu zer suposatzen duen koalizio batean parte hartzeak, onerako eta txarrerako ere. Baina, momentu honetan, nun eta partidu bakoitzak bere eskaintza egiten duen eta bere proposamena egiteko eskubide osoa duen, guk hor esaten dugu, hainbat arlotan bide aldatu beharko litzatekela, ez? Beste kudeatzeko eredu bat ere erabili beharko genukela edo praktikan jarri beharko genukela. Eta guk uste dugu eredu hori etxebizitza politiketan adibidez. Guk hor bere garaian oposizioan geundenean Eusko Jaurlaritzan,
oposizioan genduenean legebiltzarrean, hobeto esan da. Etxebizitza lege bat bultzatu gendun, orduan EH Bildurekin aurrera atera gendun, Alderdi Jeltzaleak ezezko botoarekin etzun lege hori aprobatzea nahi izan, eta orain dela gutxi Espainia mailan kongresuan beste lege bat eginda etxebizitzaren arazo politiko, arazo batipat ekonomiko eta sozialari aurre egiteko. Ze ikusi besterik ez dago momentu honetan merkatua nola dagoen, zenbat arazo dauzkaten batez ere gazte jendeak etxebizitza duin batera iristeko, eta tresnak gehiago behar genituela. Besteak beste, azkeneko kongresuan aprobatutako etxebizitza lege horren poderioz, autonomia erkidegoek badute gaitasun berri bat, eta da, udaletxeekin elkarlanean, deklaratzea zonalde tensionatuak, alkilerrak eta ez daitezen hainbeste igo, ez? Bueno, claro, Alderdi Jeltzaleak horrelako politiken aurrean, helegitea jarri du. Helegitea jarri dio lege horri, hainbat arrazoirekin, baina azkenan, arrazoi ideologikoak daude, ez? Segurazki guk eta gure eta Alderdi Jeltzalearen artean dagoen diferentzi nabarmenena da, hainbat esparrutan guk burrukatu egin behar dugula ezkerreruntzen emateko hainbat politikak, baina guk uste dugu paper hori ezinbestekoa dela. Paper hori norbaitek jokatu behar duela gobernuan, eta gainera ez diogula errenuntzia egingo inoiz ere gure paper horri. Nik uste dut, hainbat esparrutan, izan etxebizitza, baina baita politika industrialen ere, hezkuntzan ere, osasun publikoan ere, uste dut beste politika bat martxan jarri leikela, askoz ere ausartagoa. Osasunari buruz ari garenean, 2000 pertsona inguru inkorporatu nahiko genituzke Osakidetzak gaur egun daukan plantilla estrukturalera. Zergatik, ikusten dugulako 40 urteren ostean, Euskal gizarte aldatu egin dela, besteak beste zahartu egin da, beharrak bestelakoak dira, eta, hamarkada guzti hauetan eraiki ditugun anbulategi guzti horiak ondo asetu behar ditugula. Ez dela nahikoa batzutan ambulategiak irekitzea, baizik eta gero, udan, oporrak eta horrelako epe berezietan, gabonetan, askotan, zenbaten aurkitzen ditugu horrelako ambulategiak medikurik gabe. Aukerari gabe, gero medikura joteko, edo lehen arreta hori, dagoen bezala, ez? Egunak pasa eta zitarik lortu gabe, 2000 pertsona uste dugu, guk egiten ditugun kalkuluen arabera, beharko lituzkela gaur egun Osakidetzak, nolabait ere, gaur egun dauden behar guzti horiek asetzeko. Ez bakarrik lehen arretan, baizik eta hainbat espezialidade kontutan hartuta. Besteak beste, osasun mentala ere kontutan hartu beharko genduke. Eta beste 11 adibide jarri genezake, nun eta bide aldatu beharko litzateken. Ausardi gehiagoz eta batez ere, sektore publikoa indartuz, gaur egun Euskal gizarteak dituen behar guzti horiek asetu arte. Bazen eskakizun konkretuetara edo planteamendu konkretuetara, eskumen gehiago lortzea baino lortutakoetan sakontzea planteatu du zuen lehendakarigaiak, Eneko Anduezak, nondik hasi beharko litzateke horretan? Begira, fiskalidadea, adibide argi bat. Guk uste dugu, Gernikako autonomia estatutua garatu den momentu honetan, eta honezkero gure kontzertu ekonomikoa garatuta eta gure ekonomia kudeatzeko berebiziko tresna batean bihurtu denean, mereziko lukela barrurantz begiratu eta gure autogobernua eraldatzea. Zertarako? Besteak beste, Eusko Legebiltzarra izan dadin gure fiskalidadea erabakitzen duena. Eta ez hainbeste lurralde bakoitzak badakigu gure eskubide historikoak, gure foru eskubideak eta hor daudela, baina nik uste dut hori gaurkotu egin beharko litzatekela. Begirada berri bat eman beharko litzaiokela guzti horri, gure autogobernua zalantzan inundik ere jarri gabe, baizik eta sendotuz, baita ere, inkluso esango nuke nazio ikuspegi batetik. Alegia, ez dezala Arabak edo Gipuzkoak edo Bizkaiak bakarrik bere kabuz fiskalidade diseinatzeko aukera hori izan, baizik eta modu amankomunean, legebiltzarrean, fiskalidadea jakinda bere biziko garrantzia duela ekonomiaren diseinuan, familien ekarpenetan, enpresen ekarpenetan, izan dezagula ikuspegi amankomun bat. Horretan adibidez gauza asko dago egiteko. Baina gure autogobernua gehiago garatu behar dugula esaten dugunean, baita ere esaten dugu etxebizitzaren esparruan. Momentu honetan, lege berriak
leheno esanten nuen bezala, ematen dio autonomia erkidegoi aukera hori, helegitea jarri beharrean onartu eskumen berri hori. Euskal Autonomia Erkidegoak behar ditu tresna gehiago etxe bizitzen izugarrizko prezio horri aurre egiteko. Arazo sozial izugarria delako. Arazo soziala lehenik eta behin familia askorentzat, jende gaztearentzat, bere gurasoen etxetik atera alizateko. Baina arazo ekonomiko bat ere bada. Ze azken batean familiek bere errentaren portzentai hain altua erabili behar dutenean etxe bizitza ordaintzeko, izan alkilerrean edo izan jabetza moduan, segurazki beste hainbat gauza egiteari uko egin behar diote. Errenuntzia egin behar diote alegia, ez? Eta edo baita ere, adibidez, garraiobideetan. Momentu honetan garraiobideak Euskotren albo batera utzita, hortik aurrera, ia garraiobide guztiak lurraldez lurralde diseinatzen dira, tarifak, eta guk planteatzen duguna da, lurralde bus, Mugia, Barik eta Arabako txartela ere, hirurak halako integrazio tarifario bat eduki dezatela. Azken batean, nik uste dut, gaur egun, Euskadik 2,2 milioi biztanleko lurralde bat izan da, modu integratuagoan kudeatu leikela. Eta batez ere, hain herri txikia izan da, hain densoa izan da, garraiobideak garrantzi izugarrizkoa daukate. Eta garraiobide horiek integratuta egotea, txartel bakar batekin egin alizatea, eta deskontu berdinak izatea irun lurraldetan, iruditzen zaigu, tira, hori ere nazio egitea dela, ez? Confebaskeko presidenterekin egindako bilera baten ostean, Eneko Anduezak esan du baita ere, eutxe egiten dion arren, Euskal Ekonomia ez omen dagoela garai bateko lidergo postuetan. Zertan igartzen da hori, eta zer planteatzen duzue lidergo postu horietara izentzeko? Begira, guk uste dugu industriaren pisua gure barne produktu gordinean estankatuta dabilela eta batzutan beheruntz egin izan duela azken urteetan. Eta jakin badakigu gure altxorrik nagusiena, altxor ekonomikorik nagusiena beti industria izan dela. Zergatik, industriak eskaintzen dituelako lanposturik hoberenak, estableenak, soldata handienak ere eskaintzen ditu industriak, eta esportatzeko aukera ematen digu, berrikuntza, ikerketa, elementu guzti horiek dauzka gure industriak, eta gainera, ikusi izan dugu nola, Europako funtsekin batera, Espainiako gobernuak asetu izan ditu hainbat behar, industria, enpresa desberdinek Euskadin izan dituzten hainbat behar, transizio desberdinei aurre egiteko digitalizazioa batetik, baina baita transizio energetiko eta ekologikoa, ez? Zer gertatzen da? Era berean, industriak pisua galdu duela gure barne produktu gordinean, eta industriari segurazki pisu gehiago eman beharko geniokela, edo garrantzi gehiago eman beharko geniokela. Eta horretan, ni leheno aurkezpenan esan dezun moduan, ni Espainiako gobernuaren ordezkaria izandakoa naiz azkeneko 4 urteetan, eta atzeman dudana izan da, askotan, PNV-ko arduradunek Eusko Jaurlaritzan, halako ez dakit, zailtasunak erakutsi izan dituztela Espainiako gobernuarekin kolaboratzeko. Nun eta Espainiako gobernuak izan industriako ministeriotik, izan transizio ekologikoko ministeriotik, izan ekonomiako ministeriotik, dirulaguntzak eta elkarlanerako proposamen ugariak egin izan ditu. Nik uste dut hortan, hobetzeko badagoela aukera. Eta gero nik uste dut, agerian dagoela turismoaren espazioak, turismoaren esparruak zer nolako garrantzia hartzen ari den. Momentu honetan, 7,7ko pisua du gure barne produktu gordinean, hori pentsa ezina zan duela 10 urte, baina egia da indarkeria bukatu eta tira, 12 urteren epe honetan, turismoak hartu duela bere garrantzia. Zerbitzuen inguruan ere gehiago egin genezakela uste dugu, eta besteak beste turismoaren kudeaketa orekatuaren nahi dugu. Guk azkeneko 8 urteetan ardura hori izan dugu sailburu desberdinekin Eusko Jaurlaritzan, eta momentu honetan planteatzen duguna da, tasa turistiko bat martxan jarri beharko gendukela, oreka hori
gehiago sendotzeko. Trantsizio energetikorako legea onartu izan da, legebiltzarrak, azken legebiltzarrak onartu duen azkenengoetako bat, besteak beste Alderdi Sozialistaren babesarekin. Nondik hasiko zinatekete helburu horiek hor plantatzen diren helburuak lortzen? Eta hor azpiegitura eolikoek ere eman dute zer esan hainbat tokitan, landa eremutan izan behar dira bai ala bai? Hor dago aldea, ez? Eta nik uste dut horrek ematen digula baita ere aukera hitz egiteko ezkerraren inguruan eta ezkerraren arduraren inguruan, ez? Hor badago EH Bilduk ere badu bere proposamena, EH Bilduk nunbait bultzatzu nahi du baita ere transizio hori, danok nik uste dut ados gaudela eta bat egiten dugu aldaketa klimatikoaren aurrean burrukatu behar dugula eta transizio energetiko bat egin behar dela, baina kontua da nola. Gaur egun eta euskal ekonomia oso intensiboa da energia beharretan, energia asko behar du gure industriaren parte handi batek, baino ez gera gai konsumitzen dugun energia guztiaren 7% baino egiten, edo ekoizten. Hori arazo bat da. Eta horrek behartzen gaitu pentsatzera transizio energetiko horretan zenbateko pisua izango duten energia berriztagarriek. Eta puntu horretara iristen geranean hasten dira zalantzak. Guk askotan ikusten dugu, adibidez, parke eolikoak martxan jartzerakoan, Bilduren eskuetan dauden udaletxe askok arazo mordoak jartzen dituztela. Bere garaian abiadura handiko trenari jartzen zizkioten bezala. Alegazioak milaka eta milaka, azkenean tramite guztiak halako Vietnam batean bihurtze aldera, ez? Guk uste dugu parke eolikoak beharrezkoak izango direla eta azkenean gobernatzea, erabakitzea eskatzen duela. Eta zu busti behartzera eta erabakiak hartu behar dituzu. Ez badezu, alde batetik transizio energetiko hori egin nahi baldin baduzu, pentsatu beharko duzu solarra edo eolikoa edo olatuekin datorren energia maremotriza bultzatu beharko duzula. Eta eolikoan gauza asko dauzkago egiteko. Eta nik uste dut horretan, tira, segurazki prezioren bat ordaintzera prest egon beharko ginatekela. Dana ez da posible. Dana era berean ez da posible. Eta gobernatzeak eskatzen du azkenean, hainbat erabaki hartu behar izatea. Transizio horretan, ez da bakarrik industriak edo etxebizitzek behar duten energia asetzea, baizik eta momentu honetan CO2ko isuriketen parterik handiena garraioarekin zerikusia du. Eta garraioa deskarbonizatzeko faktorerik garrantzitsuenetako bat abiadura handiko trena da. Eta abiadura handiko trenaren inguruan ere, hemen historikoki, bakoitzak zein paper jokatu duen ere, interesgarria izango litzateke errepasatzea. Hitz egin dezagun bizikidetzaz. Zela baloratzen duzu momentu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan dagoen bizikidetza? Orokorrean esango nuke hoberuntz joan gerala, ez? Nik uste dut dudarik ez dagoela aurrera pausoak eman direla. Zorionez, bizikidetza gehien mehatxatzen zuen faktorea bukatu zen eskerostik, alegia indarkeriaren erabilera etaren partetik duela 13 urte gertatu zen. Eta zorionez, nik uste dut ordutik ona Euskal Gizarteak aurrera pauso asko eman ditu. Baita ezkerra abertzaleak ere, esango nuke, onartu behar dela aurrera pausoak eman ditula, baina nik uste dut oraindik ere badaudela hainbat gauza egiteke, ez? Nik uste dut oraindik ere memoria konpartitu baten inguruan hausnarketa bat eskatzen denean horra agertzen dira irakurketa partzialak. Nere alderdiak, nik neuk Espainiako gobernuaren ordezkari gisa, baina baita gure lehendakari gaiak ere neko handuezak 11 bider esan izan dugu, hemen indarkeri guztiai erreparatu behar diegula eta eragindako sufrimendu guztiari eta gertatutako indarkeriaren biktima guztiei zor zaiela erreparazioa, oroimena, errespetua eta bar, ez? Eta baita noski gal eta eskuin muturreko biktimei ere. Horretan egin ditugu hainbat aurrera pausu, baina oraindik ere ikusi izan ditugu, orain duela gutxira arte, zorionez azken bolada hortan ez dira gertatzen ari, baina egiten diren etako presoei ongietorriak eta horrelakoak, hainbat biktimei zauriak berrirekitzen dizkiete. Eta nik uste horretan batzutan sensibilitate falta izugarria dagoela, ez? Hortik aurrera, tira, Otxandiano hautagaiak duela gutxi, iraganeko etapa etaren inguruan hitz egiten zuenean,
uste esaten zuela ziklo politiko bat izan zala, ez? Nik uste dut horren inguruan irakurketa askoz ere sakonago eta arduratsuagoa eskatu leikela, ez? Onartuz, politikarekin zerikusia zuen, indarkeria erabiltzea azken batean ez daukala politikarekin zerikusirik, baizik beste gorroto eta beste fanatismo batekin zerikusia duela, ez? Eta gizarte moderno eta garatu batek ezin duela onartu inundik ere indarkeriaren erabilera. Nik uste dut zoru etiko horren inguruan oraindik ere badagoela egiteko, baina ni optimista naiz eta galdera honi erantzuten bukatzeko esango nuke esparru honetan paper interesgarria jokatzen ari dela kulturak. Nik uste dut azken boladan irakurri ahal izan ditugu Nelaberriak, ikusi ahal izan ditugu telesailak, pelikula mordoak agertzen ari direla, orain dela gutxira arte bizi izan dugun amets gaizto horri buruz, eta nik uste dut horrek ere mesedea egiten diola, ze azken batean beste ñabardurekin, beste matizazio maila batekin aztertzen dituelako gai guzti horiek, eta nik uste dut horrek ere gurera ekartzen duela bizitako guztia eta beste pedagogia maila bat egiteko aukera ematen digu, ez. Hizkuntza politika, euskara, azken aldian erabaki ugari etorri dira, epaitegitatik nolabait ere, lanpostu publikoen euskara eskakizunen inguruan zentzu horretan, zein lehentasun izan beharko luke euskarak lanpostu publiko baterako hautagai izateko orduan? Bueno, nik uste dut horrelako eztabaida batean beti ere politikari batek erabakiak hartzerakoan ponderatu beharko lituzke maila desberdinetako eskubideak. Hemen ez dago bakarrik euskal hiztunen eskubideak edo hizkuntzen eskubideak, hizkuntzek ez baitituzte berez eskubideak. Eskubideak dira pertsonenak, eta euskal hiztunek badauzkagu eskubide batzuk. Besteak beste, arreta publikoan dauden pertsonek euskara jakin dezaten, ni erakunde batera baldin bani joa eta kudeaketa bat egin behar baldin badut, tramite bat egin behar baldin badut, eskubidea daukat euskaraz tratatzeko. Hor, ez dago inolako zalantzarik. Hortik aurrera, nik uste dut, lanpostu publikoetara iristeko ponderatu behar dugula, bata euskararen presentzia noski, baina baita ere langileen eta hiritargoaren eskubidea lanpostu publikoetara iristeko jakinda, enkesta soziolinguistiko guztien arabera daukagun errealitate soziolinguistikoa. Gure errealitate soziolinguistikoaren arabera, danak ez dira, biztanle guztiak ez gara euskaldunak, eta hori kontutan hartu behar da. Eta gainera egon daitezke, hainbat lanpostu, agian arreta publikora begira ez daudenak, eta nun eta bagian hizkuntzaren baldintza hori ez duen lehentasun bat izan behar. Ez dut nik esango baloratu behar eztenik, baina lehentasuna izan behar du, ez dakit, osasun mailara baldin bagoaz, edo osasun sistemara baldin bagoaz, zirugia edo operazioak edo odontologo batek halako eskakizuna aurkeztu behar du. Nik hori uste dut zalantzan edo eztabaidan beti orekan jarri behar direla eskubide desberdinak. Ez dadin gertatu, batzutan gertatzen den bezala, euskara hainbat defendatu eta gero bueltako efektu bumeran bat egitea, gertatzea, nun eta biztanle askok azken batean euskara ikustea mehatxu bat bezala. Nik uste dut hori, euskaldunak garenok ezin dugula permititu ezta ere. Mehatxu batean bihurtzea euskara lanpostu publiko batera iristeko ezpada arreta publikora begira dagoela postu hori, ez. Bukatze aldera egin behar dugu, apirilaren 21 batera eta ondorengo egunetara begira jarriko gara, baina ukitu ez dugun gairen bat ukitzekotan Denier zein azpimarratuko zenuke, zeuen proposamenen, zeuen lehentasunen artean. Agian jake Gipuzkoari buruz hitz egiten ari garen, etxe bizitza ikutu dugu garraio bideak, ez? Nik uste dut azken boladan ikusi izan dugu hainbat adibide nun eta alderdi jeltzalearekin gobernatu izanak erakutsi du gu horrez garela eroso egoteko iritsi, baizik eta guk borrokan ibili behar dugula ia egunero hainbat neurri sozial aurrera ateratzeko. Eta neurri sozial horien artean garraio bideak aipatuko nituzke, izan ere gaur egun Espainiako gobernuak horrela planteatuta eta jaurlaritzak sozialisten eskutan eta baita aldundietan ere 150% deskontua bultzatu dugula garraio
garraiobide publikoak bultzatzeko, hori baita segurazki aldaketa klimatikoaren aurka egiteko tresnarik eraginkorrenetariko bat, ez? Eta nik hori azpimarratu nahiko nuke, gaur egun dauzkagun erabilera maila errekorrezko maila hori mantentzeko beharrezkoak direla ezkerreko politikak. Eta ezkerreko politikak ez dira bakarrik teorian egiten, ez dira bakarrik pulpito batetik egiten, baizik eta praktikan jartzeko aukera behar dugula eta horretarako akordioetara iristeko gaitasuna izan behar dugula. Eta hor, jakin badakigu ezkerreko sentsibilidadeko eskaintza desberdinak daudela, batzuk erabat zatituta datoz, izan Podemos, Sumar, zatituta datoz, eta zaku horretara iritsiko diren boto guztiak horiek ez dijoa zinora, zakarrontzira joango dira, zuzenean ez direlako gai izango eserleku bat ere lortzen, ez dira gai izango, zatituta dijoa zelako. Eta beste batzuk, EH Bildukoek planteatzen dituzten halako proposamenak dira teorikoak. Osea, ez dira kapaz, gero akordioetara iritsi eta gobernuetara eramaten. Hortaz, nik aldarrikatu nahi dut alderdi sozialistaren paper pragmatikoa eta erabilgarria. Azken batean, ezker erabilgarri bat izatea. Apirilaren 21 alderdi bozkatuena edo legebiltzarkideek egin nortzen dituena EH Bildu izango balitz, alderdi sozialistak PSek eukiko luke, arazorik negoziatzeko gurekin, babesa emateko, eta ze puntura arte hori hemen erabakiko litzake eta ez Madrilen. Bueno, nik orain baietz esango banizuke, segurazki hemen buelta emango genduke mundura berria ematen ari nintzatekelako, ez? Behin eta berriro esan dugu, momentu honetan guk ez daukagula, ez ditugula Bildurekin gobernatzeko baldintzak ikusten. Eta ez ditugu ikusten, hemen elkarrizketa honetan garatu ditudan hainbat arrazoirengatik. Uste dugu oraindik ere badagoela ibilbidetiko bat egiteko, eta gainera herri ereduan ere ez gatoz bat hainbat kontutan. Orduan, alde hortatik, behin eta berriro errepikatu dugu, eta gure lehendakari gaiak ere horrela esan izan du, ez gaudela horretara prest. Beraz, guk erabilgarri izan nahi dugu, guk eskubide osoa daukagu gure burua aurkezterako orduan irabazteko aurkezten dugula esatera, eta gogoratu nahiko nuke baita ere, azkeneko hauteskunde orokorretan, uztailan ospatu ziren hauteskunde orokorretan, Euskal Autonomia Erkidegoan alderdi sozialista suertatu zela garaile. Eta beraz, momentu horretan, ezkerreko politikak eta pragmatismoa eta elkarbizitza eta egonkortasunaren alde bozkatu zuten guzti horiek bozkatzera joango balira, momentu honetan, eneko handuezak lehendakari izateko, aukera horri eutxiko genioke. Deniz Itxaso bukatzaldea egingo dugu orain bai, hemen esertzen zareten guztioi galdera sorta bat egiten dizugu, eta zeuri ere, alaxe egingura dizugu, pixat hautagaiak hobeto ezagutzeko. Zein da, inoiz ahaztuko ez duzun eguna? Bueno, egun asko daude aztezinak, ez? Bizitza batean, pentsa, pertsonalak, baina politikari buruz ari baldin bagera, segurazki etak indarkeriari uko egingo ziola behin betirako iragarri zuen egun hartan, ez? Urria zen, 2011ko urrian izan zen, eta etzan gertatu nik pentsatu izan nuen bezala, nik amestu nuen hainbat alditan nola izango zen hori, baina amestu fisiko, esnatu eta ametsa zala konturatu, ez? Etzan ala gertatu izan, baino azkenean gertatu zen, eta hori betirako daramatu bihotzean. Zein hauteskundetan, eta nori eman zen lehenengo aldiz botua? Begira, Felipe Gonzálezi eman nion lehenengo aldiz, 83an, 18 nituela, hauteskunduak ospatu ziren nire urtebetetzea 18 urtebete eta egun 4-5 egun ondoren, ekainan, nik maiatzaren 29an betetzen ditut, eta uste ekainaren hasieran, begiratu beharko nuke, hemerotekan, baina ekainaren hasieran izan ziren 83an, 18 urte bete, eta bai, Felipe González eman nion batu. Aukeran, kontzertu bat, ala kirol hitzordu ekitaldi bat? Errealak Europan jokatzen badu, kirol hitzordu bat. Bestela, kontzertu bat ere izan daike. Zer ikasi duzu pandemiatik? Elkartasuna.
elkartasuna, eta orain oso modan dagoen hitza, baina ez dakit oso erabilgarria danik, baino kogobernantza delako hori ere. Zenbateraino importantea dan bakoitzaren eskumenetik haratago joan da erakundeek kooperatu egin behar dutela. Izan eskumen bat edo beste kooperatu behar dutela elkarrekin, eta hau ez dela lehia bat izan behar beti. Beti ezin dugula leian ibili behar, baizik eta kooperazioak bere biziko garrantzia duela. Eta bukatzeko zer ez da inoiz faltako zure poltsikoetan? Mobila. Mugikorra tamalez, baina nik uste dut hori danoi gertatzen zaigula. Gaur egun mugikorrakin dana ordaindu eta noizbait gertatuko da, bai, etxeko atea ere irikiko degula mugikorrarekin ziur. Deniz itxaso, eskerrik asko, gaur geurekin eta galdera hori gantzetar. Zerra izan da, mila esker zuai. Eta zuei ikusuntzeleoi, zuei gogoratu jarraitzen dugula guk, hautagaiekin, alderdi bateko eta besteko hautagaiekin elkarrizketak egiten, eta hurrengoan ere horrelakoetan ikusiko dugu elkar.